Haupa, arratsaldeon, deporte hizketan, eta, bueno, ja tardia dienez. Aztegun berko dugu gorko zuzenoekin. Ondoratutako erregearen koroian DLC-an jarraituko dugu, aber gaur amaitzeko denbora emateiten. Gaur lehenagotik gainera azial izan naiz, eta, bueno, esperoet baetz. Baina, bueno, bildurra mateit bat boss finala DLC ontakoa, ikuste genuen dragoi hura da. Atzeko genuen dragoi hura, eta, joder. Ez da bat erreza. Bale, hortaz. Itxoin. Horrela. Bale, jolaz ikusten zute. Eta jarraituko dugu. Bueno, gogoratu hemen harimak batzuk galdu initula atzotoki batean. Pixka tantoa nahi nuen, ze aurrerago jarraitu izen banun. Hortzauden bi hoie, hil ninduten bi hoien ahun gabe beste toki batetik joan nintzen, hogera uste segitu antzala. Así que... Pixkator... Tontoa nahi nuen. Itzuldi bergea... Ai, ona ez... Ona enu nahi, itzultzea. Nahi dut, ona. Por zerto, amengo herreroa... Oendiz zoratuta bezala dago, zera... Askoan bat enteratu erdiot. No ez dakit zein askoa da. Inbuirre arman nahi dut behiratzea atzo jasoen nuen hau. Posible da. Eta ez da. Eta magian C eskalatzen hasiko litzake. Inbuituzkio. Kara baino laje txingo litzateke. 75 da 82. Eta berrakamarte normalak... Ezken nahi jakin honen basea zenbatekoa zen. Itxoen. Brakamarte encantado da. Bale, baina nahi hau gehiago komeni zait. Eta Brakamarte enkantatu zaket magiara. Baita aina berrenda laro izango luke. Baina magia da hau, magia bota itzazkela izateko. Ez dakit. Ez kezpata honeko hona da. Eta hori... Hori reparartzen, bala, ez da izatik. Zerbait azaldu zait, pentsatu duen, ze. Bale, titanita zenteian eskatzen dit. Hau da, zenbat mejoratuta aukera, 84, 112. Ez gau pila bat gustatzen zait ezpat hau. Piedra débil da, ez?
Honek C eskalatzen du. Honek enkanta denezkio D. Eta honela C. Eta honetako behar du piedra debil eta piedra magika. Hau egin dezaket. Arima falta zaizkit. Piedra debil ez dakit non lortzen dan. Oantxe behiratuko eta. Segundu baten. Vale. Erozin dezaket. Vale. Baki gaina zenea erosi dezakegu. Probatu zaket. A ber, 120. Ez dakit dagoena ordea daño magikoa egiten dion odan magia botatzeko. Hoxe ez dakit. Erosi ingoet. Behiratu lehenengo ze prezio daukan, eta gero ez bada engarestia erosi. Honek euki behar du. Well, I've only one thing. Tenta centellantea dauzka. Piedra debil hemen. 7.000. No interest. Egin dezakegu. 7.000 gero farmeatu. Farmeatzen ez da zaila. Hortaz arima hori, bato hori gehatzu zaitena 15.000koa izango da. Zeudunez. Eta zer die piedra, bale. Ez dakitena, konbertitzen bazu gero atzera bueltatu zaitezke. Baino, atzera bueltatzen mazea, harri hori galdu egiten dezun. Harri hori gero farmeatu lezketzu toki beste toki batean da, baino... Karo, betiko zea da, ez? ESC. Aprobatu ingot. Non da... Espata hoi... Laro eta mezortzi kentzen izkiot. Bai, txoin. 140, 270. Berrehun eta hamar. Bueno. Ez da entxarra, daukaten bezala. Oain mejoratzen jute zuzera. Bate bat C hori mejoratzen bada. Eta berroain. Refortzatu zaketan. Non dago. Bai. Vale. Erabilikot...
milakoa. Hau, 800 izango da. Zenbadarema 1600 behar dira. Vale. Zeituan egite ditut. Ja, bi golpekin neko azkarra dira, 300 piko egiten ditut. Eta honena... Beira. Kombo bat dauka. Atake fuerteak inek kombo bat dauka. Tu, bat. A ver. Bueno, etxoin. Estamina guztia rekuperatu berdet. Bat. Bueno, agarrarea behire ingo gora. Eta aurrera estiratu egiten du ustet. Erabilikoet. Ez dago izki. Ate hori ez dakit. Nola irikitukoan? Ez daukatu hendik hiltzeik, O igual ezin da iriki. Errefortzatu. Honera 188 geratuko. Eta ja B eskalatzen du, ez? Txoin. Bai, ESB. Hau da, destresare pixkat igokoa enuke arma oso ona izan laizke. Magoantzat. Eta B hori igual 10-era, oain gehiru da, gehi 10 onda ara ez edo igoko alitzake ja izango litzateke la hostiako arma. Mago batentzat. Hortaz, engoetena da... Ez que honek entzegu, 240 gehi 47 diala, 287. 287 berkatu. Baina honena da sangraduare badaukala. Honek aldiz gehitzen du goian 110, 110 eta 153, ba 253. Hau baino zertxoa igutxo eta sangradu ez daukat. Eta behira, hau gehiamarrea dago enkantatuta eta hau gehirura bakarrik. Así que hau gehiamarra iritsitakoan arma hau baino gehiagoa izango. Vale. Ba horrela jarrituko dugu. Hortaz, arma hau ez soinan izango, baina ja erabili dezakegu hau gastatzen zaidanean. Vale, ba hemen arku hartzen dut. Eta bale, ja zean durazioakin, honen durazioakin lasai egun ahal izango naiz. Hortaz, jungo beha atzo utzi genuen tokira. Sala... Amen. Eta berba. Gutxenez iritsi berdez harima pila bat akatun, galdu nitun da. Beraz... Etxoen. Berrota lau gema de bida bakarri euskat. Gehiago erosiko ditut. Goetena da, erabili. Hau berreun da. Hau erabili ergot. 20.000. Nivel bateako emateit? Bai, emateit. Horta ziongo litzateke ondo.
Destreza igo ezakegu. Inteligentzia 60 gora ja. Ez dut irutze. Zeaik egon goanik. Magiaik. Igual Fedea, zeak milagroak utzin goitu alde batera. Eta destrezara jun arma hau aprobetsatzeko aldan gehiena. Gaina destrezago armak gustatzen zaizkit. Eta destrezare asko igotzen badeu, katanak ere irabiliar izan. Eta behiru, bonifikazion hemorragia. Komen izaita igotzen ze, oen dauketen arma, barake marteak hemorragia daukata. Ezki ingo deu. Bueno, gema de bidak behiru, hartu behar. Baina, bueno, ja jarriko ditut gema de bidak zeak. Potenteak, baita, ekipatuta. Amen. Hauek, M8 hauek. Eta hemen, vale. Guazen bat DLC-ra. Eta gaurko, ez. Hogeraz diskudatu nahiz. Bueno, bai. Zona hau da, baina beste hogera jomergea. Vale, hortaz. A ber, lehenengo borrokak ondo da zen. Oen da honena, hemorragia sartzea lortzen badeu, asko kentzeula. Zeraina bonifikazioa irabazi deu, destreza igotzen juten gehan ala era, eta hemorragia sartzen du momentuan, kriston bizitza lepo jaten dio. Bien, bestea tardatu egin du etortzen. Estamina lortu hori eta. Vale. Vale, hemen barrura etorri. Separatzen dien. Hori ati. Hale, bide bat erain. Parean jarri dira. Honena da, estatuak behin puzkatuzkeo espektro bezala dauden oiek, bazanet, naiz eta hemen beira hor ikusten, hori leheno espektro mugantzen, baina behin nola apurtu nituen estatuak ja betirako gehatzen dira zeak.
Nola da? Zangoet. Ja betirako gehatzen da apurtuta naiz eta hil, ez daukat errepikatu behar. Hortaz, atzeatu ingo nahi pixkat. Gezitxoa botako jot. Bea bakarrik etortzeko. Hori. Ederki. Jotzen dioten. Vale, ona etorri. Toki hau nahiko zabala da borroka egiteko. Berriz lehen bezala. Bale, lurrean da bela, hau ez di afektatzen. Beste tzai batzui bai, baina hau non bai ez. Bale, bain kontu zilerga hemen pozoinan tipo hura zegoen. Ataina bi itortzen zian, egia. Hau oso arriskutsua bian kontra batera itea. Alboan egon da doble azkar. Doble azkar zeiten dezuta. Pozointzen aztezea. Va, perfecto. Bat fuera. Joder. Hor zaitzaitik indun alako efektu raro bat zeitera bezala. Atake berezia bizkarrikoa eta gero ez du egin. Ostra. Ah. Buf. Arbestea etortzeako. Vale, batakatuta. Zona hau ez da atzo zanon, magoantzat ez da bat ere ona. Zepila bat kentzen dute. Ai, hemen dago harri hau.
Dauaz. Hau bakatu erret. Mendik. Kabroia goikoa eskutatu inda. Vale, oen bai, fijatu du. Kaka zarra. Ah, vale. Ez bat hartu, tenbekoan ajo naiz. Pixka zendatu arte zaion, ze... Hau desentek entzen dute, Ez zutz, emate baino. Vale, txoengo den nahi. Hori da. Hori hai. Kalte fizikoa jate dute lepo. Pozoina nondik etorriz, Hauek ere pozoina bukate? Zeak? Zorgin hauek? Joder. Hemen izan... Ez zen hemendik. Ah, zulo ontatik botate zen. Atzeko estrategia berdina ibilikot, dara. Hilda dago. Horti da berez. Ne pixkatean gora igoko naiz harima goian dauzkat. Ze? Zatik ere hori naiz? Hori nuzen haukan ikusi Dark Soulsen erortzea, Magiek ez di afektatzen, ez? Ah, bai. Hombre! Magiak afektatu ite izu, Naiz eta zean egon. Baina... Ez die baz, enbeste kentzen. Así que... Ez que ara jute ma naiz... Era horrez egiten. Vale, hau tipo normal bada. Internetet, nire bezala da bilena.
eske hogera hemen dago. Hemendik junda. Hor aurrea. Baina eske harimak hemen daude. Elaizketena da jun. Intenta interruptor derecha. Non dago interruptorea. Ez dakit ba. Eske bekoak ez diaten beste afektatzen. Ez, zertan nahi nez. Braka martea hemen. Ta hemen nahi dut. Hau. Oain posibilitate izateko. Hau. Ta sartu inber naiz. Harimak hartu. Vale. Horta zoin. Tipa hauen estatuak. Hemen daude, baina honen ustet. Hori da. Estatua bat baina gehiago daude. Ego. Honena da, oain apurtzen baitut. A berre. Itzuli bat emangote. Hilda no. Lau zauden, eta zeatik lauretako inorrez da bihurtu. Laurak apurtu... Ez, baina ez di apurtu, ber? Bueno, galdu inditut. Baino. Hauken duguet. Haze jarrela izket. Rayo del almazara. 60 eskatzen zuena. Ah, bai, baina bi uek bertzitu. Aborticesa. Nola da? Bueno, ez eta asko konbentzitzen. 3 erabilpen bakarrik. Gran flecha de alma dirigida. Honek ere asko etzun kantzen uste. Ez ba orduan hauek emagetut. Epa, ez. Hemen hauek. Hemen. Zait ba. Hau zer da? Onda de choque. Hori probatu behar dut egun ematen. Nola aprobetxatu. Horren potentziala.
Arleno bezala. Bestak ez nago ikusi baino hartu egiten da. Eta gema da pixkanaka gastatzen naiz ezkita. Hobez den berdeten azkarra egitea. Eta frasko ez duzak gehiago erabili dut. Gutxi erabiltzen dut. Enaiz erori milimetro bateatik. Vale. Vale. Bat desente ikututa da, hau lehenengo hau. Coño, pentsatu da, jatua. Eta ez golpe batera zeo. Zer raro, orain lau haiek etzian zeiten, bihurtzen. Estatu haiek, hortaz estatu haiek zeinentza dote dira. Ai, arma zaldatzen jo nintzen magia asko, inbui. Perfecto. Txarrena binak etortzen dira. Eski bestia amentxe dago. Beti arei dispatzen diot, dispatu behar dio lehenengo honi.
Jode. Eta sendatu inda. Ez nahi sendatuko handik. Bazpera. Fraskusa bestela. Fraskoan. Parte bat desaprotxatuko dut da. Naita nahi nun aktibatu zeiteko. Beste jotzeko fletxak. Ez dakit joko zioten. Ez ematen du ez ez. Banaka oso errezati hauek. Bat, txarna da binak atortzen dianean. Ez diat utziko nire blaz sendatzen. Kastatu zaiten eta gero. Hoi puta da guain. Ez que lau estatua hau zaude, bi txikitu. Eta ez dia... Bakatu ezke... Arburuan jotzea lortzioten. Eta geziak amaitzen daitza eskit. Utzin goet. Ah, bale, hiltzen danean botatzen du pozoina ematen du. Magi, epa. Oin buelta zoan da mediko jau. Ba. Txane? Bararek zeiten. Vale. Guasema. Ez hemendik ez. Ah, vale. Bekotako bat, jazea da.
Ze? Venga, ja, eta hori zeatik zion horret. Koina ahaztu intzait atatzea da. Deziakin. Haze faioa, ahaztu intzait. Guztiz ahaztu zait. Jode. Erabili garraukat hautako dat. Eta erabilikotena da baita hemen pila bat soltatzen dute eta non da? Beira, 14 dauzkat. Aumenta la fuerza. Bueno, pixkat gehiago golpe fuerteago gematen baitut. Bale, oain aber bat bakarrik alertatzen duten, honea etorrita. Ez. Joder, berriz. Eske, mago atintzat zona hau da. Probatuko eta bain beste arma jarrita. Aber non da hon? Eske hone magiako atake dañoik ez dio egiten. Ba... Eske armau asko azkarra bada beste baino. Beraz. Ara mende egongo naiz. Vale, listo. Zenbat harima galdu ote ditu dut. Han, hil nahi zenean. Etxain, Ez dakit gelditu indan? Ez da gelditu. Vale.
Hemen diporatuko eguten. Banakin enboskada egongo zala. Hale ba. Gero arte. Hemen zain egongo naiz. Ea baldatu zen ikusteko. Balbeak ezin dut hau jauzi egin. Hasi geni hemen egongo naiz. Eta baina aldeiten dianean. Jetxiko naiz. Bazpare. Ze hor askotan osasuna galtzen dut, gaztatu egiten ditutzeak, ez du merezi. Eta denbora bat ipat. Eta arman durabilitatea ere bai. Bale, oain, ez dut lehenoko akatz berdina egin berra. Bale, behekotako bat ja zea dago. Gorputz fara. Vale, perfecto. Ah, eta pintxoak oina afektatu itea be, Amigo. Eskutatzen nahi dagoen. Txaina. Oain, hemen kanpokoa, momentzegonak. Ez, oain di fantasma moduan zeitzu. Ez da zertan nahi nahi zen. Hau egiten. Ez dit importa. Enber ditutena da, hango estatuak apurtu. Hiltzen banaiz berdin zait. Estatuak apurtzen baitut, ni gustora nago. Vale. Baina gertatzen dena da, ez tetera bestalde ikusten bai. Arroen pixkat toreatzea lortze ditutan hemen. Txarrena da hemen, 3 daudela. Vale. Oin ez naiz gelditu behar beste bat egiten. Hemen bedet. Buelta eman. Vale, beste bat, estatua bat, hor dago. Vale. Beste estatuan dago.
Hemen beste bat. Bate bat erori india, bai. Ba, honen aurka ja borroka egin da, perfecto ja. Danak egin da. Hilberrik ere zeuden ez. Oain ze, oin etxeatean. Kontuz. Oin etxeatean fuerteak. Vale. Llave del santuario eterno. Vale. Hemen bat aztuta naukan. Zeurunez beheko besteana izango da. O igual fantasma eran bat emateroi da. Vale, hartzeko gehiago zer ez da. Felicidad, ja bai. Ja amengoak, amendik aurrera. Zea egora neongo ja. A ber. Hemen behekoak non da bitza. Hemen da. Ai. Beko bat nahi takatu. Vale. Gutxienez. Cuidado con veneno. Bai. Eta bizitza gutxi naukan. Talisman de Yoid. Zertan enez. Ametxo. Vale, hemen gauza segitu egiten du lamateu. Ez ate hau irekin zait. Vale. Vale, baina atajua dago. Honekin irikitzen zen hori. Ba, behira. Jakin ezen banun. Faiatu. Bueno, itxoin gauzat aztu zait eta hartzeak kofre bat. Oin akordatu naiz. Hemen goian. Aztu zait hori hartzea. Urrungo goerara jatzeko posibilitate euskau. Anillo mordisco sangriento. Vale, hemorragiari resistentzia handitzeko. Tintanita centellantea. Batera brikoa. Urna de agua bendita. Txaine merdet. Matatu. Vale. Vale. Piedra de dragón. Baina giltza bada, ez? Garra de dragón, piedra de dragón.
Vale. Hortaz. Epa. Hemen ez dago jesarre. Hortaz, agarramendik behiratzean bai, baukat anguloa. Vale, bak izan behar da. Tan beste golpe bat eman, eta hori irekita geako zaigu. Eta hortik zetokita jute dira. Emetena da... Ahora, ba, espata hau mejoratzea muerte, Ze oso ona da. Vale. Negación. Gehiago ematen du milagro bat, ze bat baino. Magia bat baino. Bai. Zu bat zerra. Hiltzera zoazenean zerbait egingo du. Horrek ematen dunez. Ez. Bueno, irekita utzikoet. Oinama jarga nahi. Ez dakitena nola hartukan orgoikoa. Vale. Pixka lento diaz. Ze gutxi kendu diot, ez? Bueno, pixkanaka. Bale, behira, zeireki da. Ez nakila nola hartu, baina hartuko dugu. Oso zona zea da, alde batera eta bestera biltzeko. Esploratzen. Eta ate horiek... bai jauna. Eskerrik asko. Banekien bai hemen hogera bat zera. Ballesta de santuario.
Iluntasunakin eskalatzen. Hemen kontuz ibili. Vale. Jarraituko dugu. Ze bildur matita. Nola katu diago dana? Handik zeaginda, akaso. Norbait etorriko zitzaien. Beste tipoare korrika iesi ingo ziren. Ka, eske, estatua horiek nik aportuitetan ez baituzu aportzen. Vale, invaditu ingo nahu NPC batek. Buffon Thomas, vale, hau uste niko azkar. Hone lagundu intzigun, zean. Boz bat egiten. Kontu ze, piromantikoa data. Ba, bai. Vale. Hostia. Vale, honela hiltzen da jendea. Eskibatzen ona da, Bere ganana iritsi. Ez diote zerrek entzen. Bale, atake fizikoak inen berdetela. Ze? Neti pausen hostia da. Olako tankea. Lor. Trampa txiki bat egin gota. Horre tortzen den gora. Eba atorraz. Eskaretatik igoko naiz. Eta hemen bestaldea saltu egin gota. Zeberak ez daki salto egiten. Kakazarra. Tarta hiltzen ma naiz ere nire animal gertuan daude. Eske piromantziak hori aukate. Abantaia magian aldean. Botatzeko denbora asko murrutzagoa. Jode. Oso gutxi kentzen diot. Nik ez dakit, ba? Eta hemen, bastoia ezkerran daukatuta. Horrekin kontuzio hor nahiz,
Vale. Joder. Handi bera iritsiten da danez. Kontuz. Zeatik derrepente pila bat kentzen hasi naiz? Bale. Egin dezatela pintxoek efektua. Hiltzen nahi da, Geldikon berrerik ez daukat, besterik ez. Bera, zenbat bizitza izan galtzen. Vale, hilda da. Non dago. Beak indun gestua, ez, amen nagusia, nahi nauk. Eskudua jarrako toain. Deskantzatu alnezakeen, baina bueno. Ega zenbat jende hilda hemen. Oso gogorra da, bizitza izugarri hauka. Ostia, bozen baten goa. Ba, etzen baten du. Hortaz, hogerara jongo naiz. Eta etorringo naiz. Ez, 3 pozio garri euskat, eta maxe harima hauekin jongo naiz deberatuko eta berar mau hoetu zakedan. Eta baita ere behitu ezeak erosi, gema ebidak, behar ditut eta pila bagaztatu ditut. Beraz. Hala, guazen baiulara. Ba, ber, inteligentzian be eskalatzen du lortzenetan ara eskalatzea. Eta orduan ja, parre gutxi. Arma honetik. Reforzar arma. Vale. Ezin dut titanita zentein ante falta zaitela. Fletxak erosi hartut, hori seguru. Erosi ditut 300. Hiru mila harima. Vale. Eta 3.000 harima hauek erabiliko ditut. Gematago. Izango dela 53. Kalkuloak ez baitu du ezki. Bai. Vale. Itxoin. Neska honek objektuak aldatu inditu zenbait. Eraztun badaukatelako. Derrei
anillo hilri daukatelako aldatu ditu. Bestiak aldatu dituzten zen gauzak. Bara, honek ez. Nire behiratzea armauran da tipoak. You need up? Hau da garlarientzat ere oso pixutzu. Sure. Well, I may sell up. Oso pixutzua. Armaura hori. Berriz 78 euskal, perfecto. Ideiatu. What? Zatik ezin naizku? Ah, bale, zona ezberdina alako. Esaten nahi nintzen baina, ze... Otimatzea nahizian, o? Vale. Flipatzen nahi nintzen, a ber. Vale. Aber ez da no hartzen, hau, hemen haula. Ez da hartu. Vale, estokia bezalako atakea dauka, horrela. Vale. Vale. Bueno, ez ninduke inbaditu berko. Inbazioak behin bakarrik izatea eta. Hasta aquí bosangoan. Boss finala ez da, hori zeuru nago. Ah, ez, badakit non gabe. Ez da zona ona. Baina hemen Titanita Dragon, holako da farmeatzen da abokakatuz. Bueno, decente kentzen dira, magia. Etorri ahi. Joder. Ea bizitza osoak dut. Vale, oso lentoa dira, baina... Hazi hostiako amatizu. Ona litzateke... Titanita centellante. Buah. Distantzitik. Zemerret. Erasotu berdut, gaina ura dago eta... Polikiago biltzen naiz. Bazaten ditzen hau naiz hortzetek Titanita centellante dropeatuko aluke, baina... Ez ez zidut ez zit. Hortaz, oinen gotena da.
Hemen jarri. Magiakin kendu behar, alkatu behar. Bat ez pila bat gaina. Estamina ezin zait inoiz aiatu beraino. Gutxienez, behin rodatzeko euki berdet aukera. Bere saltoa eskibatzeko. Hori da, hueso de dragón petrificado. Ez dropeatzen dute. Hori zenbait arma mejoratzeko balde haute. Beiratu erdetit anitazen teianten nun dropeatzen dute. Eta ero hartara urrungo kapitula baino lehenagotik anibliko naiz. Eta farmeatu ingo alpizke. Wow. Kontuz estamina gabe. Hona etortzen naiz. Zeiteko. Ez dezen hartu bitartean bola horietakoa bota. Ara, espatakin probatu pixatea. Espatakin hobeto, Bai. Hona bizite zerra dropeatu. Eta baina, hemen, hangoian, beira, ez, han, ikusten, han daukagu piztuenun lehenengo gera. Eta hemen igogailu bat aktibatzen da, hiru, hueso dragon petrificado. Hemen igogailu bat aktibatzen da, ara joateko. Eta hemen kontu ziliber dana da, usted. Banaka zeiteko, erakartzeko. Ze bi kartzen baituzu, da usted, nahiko arazo desente euskatzura. Hogera bat. Ja. Aldatu indet, bai. Kakazara. Vale, justu denboraten egin ezke. Hor, salto egiten dunean,
vulnerabilitatean, naiz eta zure gainean aterrizatu, ez duzu minik hartzen. Vale, poliki. Baina, hau erakarriko, Bastoi hau da, jolaseko honenetakoa, ustet, atzoletzen letu nun. Ze arriskutsua dan hori, erreferentzia galtzea. Hemen dator. Gertuko atake hauetua, ze bola horiek... Desente kentzen dira, baina... kontuz. Ez duz fraskoa tragoa ematen nahi joala pentsatu eta... Nahi gabe zei eman diot. Gema de vida bati. Que azkenean gaina ez ditela zertarako balio izan. Hanka bat markatuta ukitzea hobe, bere zabela baina. Ostra. Eta geri berria zen. Hori. Vale. Ahí. Joder. Vale, torre honutzo. Ez zen nahi beste alertatzea. Ez, hori. Estamina gabe geratu naiz. Kamara gezki geratu zait eta ez nun ikusten nahi behar nuntzo. Zaiatu naiz intuitiboki eitea denborana baino. Oso zaila da.
Zetena behiratu, harima asko ematen dituzten. Bale, 8.000 dauzkau, hau akatutakoa. Hoia, oso zaila hori eskibatzeko. Joder. Vale. Hemen pareta albora ezin nahi zeterbet. Hartu etelako. Berriz eren daukan. Ez dira zailak, baino faio aitezun momentuan oso probablea da hiltzea. Beste bat. Berean joan alboan egon izkio. Venga, ja. Errodatzen nahi nintzen, Iuda, no. Bola botatzen nago. Ezkia, hemen harri honen alboan. Ez dut ikusten gora juten. Kamara atazkatu egiten da. Ze fatzu, errodatu indet eta harrapatzen. Batzutan handar zultzei. Oie. Horrezkiatuta naujan ze errodatzen nahi nintzen, beraz ezin dit. Hau pasatu lehizkie korrika junda, Gutxenez guztiak beinak atzen nahi. Joder. Berriz pareta ondo bat etortzen ez. Ez duen berberriz. Hanka enfokatzeko. Enfokatu objektibo jartzeko. Ematen du beste bi hau bakarrik jatzen diela beste aldera jutuko.
hor. Poliki, presaria. Bakoitzeko pare bat golpe. Eta listo. Oin gehiago eman dizkiot ikusiet jailtzetik oso gortu zehola eta bueno. Hemen objektu bat zehola uzet hartzeko. Aregantik urruti. Joder. Kontu ze atake hori ikusi ebleno zeiten dizun, jana egiten zaitu. Eta game over izaten da. Hementxe da beste bat burrukan, nire bezalaxe. Bale, espadatan magia inbulzioa jondintzen. Inbulzioa baina dio, bufo bada. Espatek jartzen diozun bufo bat zek. Bastoiak. Inbulzioa beste gauza bat da. Bon, hau pentsatze profundo izan gala, eta hortik ere bizkioak atzu, ingozea. Itxoen. Lehen eta ben haunat eta. Bale. Igo gaiu aterakoa. Eta ikusiko zuten noragoa zen. Jolazan. Ez. Tarteko pisoa dago, egia. Azutan euka. Bale, hau gero egin behar da. Hamendik horra juteko. Oain momentuan ezin ja pasa. Ez amezez jendeak saltatzea intentau dula. Bueno, amendik da, nik ezaten dutena. Amendik juten geha. Bai, izpata oso guapoa da, baina begira. Berez atakeako lauzka, izpata normala bezala, baina guain gore erizan eragutzikoet. Estiratu egiten da. Rango gehiago izatu da. Eta bueno, hemen iristen geha delizean azira. Baina bueno, beti jarraitu berdegunez. Bera getxigunez. Igo nahi zuei erakusteko.
Itxoin. Hemen hone emango jot. Eta ber ze aktibatzen duen. Control. Vale. Oantxe esan dena, baina pasaizoak ireki dizkigu. Tartara joan ahal izango ja, erdira. Baina amendik jongo naiz ikusteko aberra mendik aurrera zer da. Ze horra itzultzea oso horreza da, lehenengo gera joten zea, gesti eta listo. Ez dago komplikazioik. Armadura delante, mentiroso delante. Espadón de sangre de Draco. Espada hau ustet oso ona zela, ez guretzat, baina bueno. Eta, bueno, destreza daukaten entzat. A ver, ikusteko nolakoa da. Guapoa da. Destrezako bulda duken antzat, ez dago izki. Eta hemen gehiago ez dago zerra? Ba ez. Ba, horta sorti bakarri da. Ezki, bale. Bakit, oin nora sartzen gara. Vale, hem pasatu algea. Compostura. Vale. Hortik ezin dugu. Hemen ez dago zer ez, hemendik saltatu behar dago. Bada espada. Tentar zutzen, enez ez arrefiatzen. Itxoin. Ahora beli berdun NPC-en bat balemazion laguntzeko. Bidea. Hau zan, horta zuen junbergea. Toki ez behar denetatik saltoka. Bueno. Objetiboa iritsi arte. Ustetan behera dala, bai. Eta han behan gaina ustetala boss finala. Así que DLCa... Lehenengo DLCa... Amaitzear da. Kontuz. Hau uste zea dela. Caballero de Draco espataleno aurkitu dugu. Zaldun horietakoa. Itxuraz bentzat, uste espata berdina aukala.
Olako... Olako baten aurka... Zaten joan. Olako baten aurka... Indarrezko builda daukan jendeak disfrutatu egiten dugula. Zematen dizu ostia bat eta behatzen da... Lurzoruari pegatuta. Aldiz ni magoa naizena... Bastante sufritzen nahi nez. Ze gaina oso azkarra da. Eta bastoia ezkerren ematen ezin dut eskudua eta bastoiak inibili. Hori gero hartuko ditut. Hain dezaketena da truko txiki bat. Da, hau. Zebera ez da iristen. Magiak lepo kentzen di hauek. Ikusi? Bale, utzingo jau honei etortzen. Torre. Ez lotz hau? Kontu ze, 3 proiektil dia. Teniongo broma ez da, 3 proiektil. Disparatu. Bildada. Hau pentsatu inbarkoet. Hori ez da giratzen. Hau setimoa. Irekita gauza guztiak. Pareta faltzun bat akaso. Goian objektu bat zion. Polvo reparación. Esto no, gauza askotarako bai. Pareta sekreturia. Hortaz. A ber, hau nola da. Oen dago, horrela. Vale. 120 gradu giratu da. Bale, hemen dia iruzia daudenak. Gekoak. Nei ezin diate, beraz, emerkoet zea itzuli. Nola da. Hogeran deskantzatu eta berriz itzuli berko naiz beste momentu batean. Ze hor titanita zenteiante pila lortuko zu, 3 kakatuta. Pentsatzet, zer eskutua den salto hori.
Bestaletik nola dagoen gauza. Ez, hortik izan behar du. Zeamendik... ezin dezalta. Hortik da, nahi ala. Errodatzen bat iritsiko naiz, ez dakit. Poste hortan joan behar dut, salto egin dut. Ez. Hilda no. Justu postea frenatu egin behar dit. Vale, bueno, hain gekoak akatzeko apretsako ditugu. Joan behar geha. Lehenengo gerara. Amen. Andator. Ai. Se erran espata. Estiratu iten da. Oso guapa espata. Ez, amendik zen. Aziratik jarrikoet. Aurkitzen behar norbait launtzeko ere. Inbokatzeko. Ez, hemen ez dago. Hemen ez. Txarrena da. Horregon guaka berriz. Tipo ura. Ura da, ez? Naita da jarrita amendik golpeazi eman ahal izateko. Bestela magontzatu oso erreza izango zen. Batzutan fletxa botata bere aurrera piskatzea egiten dira. Gara piskat moitzen duten. Ez beretak. Pentsatut akatu nahu da. Da nahu. Oso zaila zen. Hori inbernun bestela nintzen aukera izendatzeko. Arriskatu inbernun. Pentsatut hor momentu batean atazkatu indata geratuko zala, baina bueno ez.
mugitu inda zeituan, eta harrapatu. Oin eraztun bat kendukoet. Hau. Pozoinan ez da eta jarrikoet. Itxoin, arbeiratu ingoitut. Momentuz hau jarriko nuke. Hau jarrikoet. Pixkanaka zendatzen jute. Ez da izugarri, baina behira. Igoa joan guazen bitartean, geratzen zitzaidan bizitza apur hori berreskuratuko. Gora bihaltzen dut, gero hiltzen naiz berriz ba, zaio merrik ez izateko. Torri hai. Kagatu du. Egin dezaken. Horrezkerrak aprotxatuten ze hori, poste hortara pentsat, eta horra igotzen banaiz akaso angulo gehiago izango dut. Ui. Eta behain magiak lepo afektatzen dio. Iuda. Fizikoki hainbeste kostatzen zaidana, beira magiara ze vulnerablea da. Vale. Gekoak non daude, hor goian, ez? Bai uste bat. Eta uste ateratzen diala gora behira enkajatzen dezunan. Oendik ez. Igual oin izalizke. Bai. Torri. Kakazarra. Bueno, ba behin baino gehiagotan enber. Titanita centellante bi eta piedra debil bi. Bueno, aurre jarrituko dugu. Errodatu inberkot. Hemen bera gota baita. Ez nahiz. Zen nizte izatik lehen oindeten jauzi.
Nikoa non da zeitea. Oin indeten bezala errodatzea. Kaka zarra. Oin ezin ez itzuli hor. Vale. Ez. Kontuz. Vale, hau. Honek egiten duna ematu itzulia. Hortaz hemen di jaisten jarraitu berko deu. Eske holako eskaretatik euskal ondoa jun laizken. Bueno, hor gora ezin ja itzuli. Eta eskera hortatik jaisten jun, beraz. Hemen di jun bergea. Hendik erortzen utzi. Berriz. Zarrara hemen hilda gota. Hemen zerbait dago. Coño, bastoia eskerra eskuinan jarri. Arki kentzen diot, Uff. Baina eskurua. Zemat arriskatu duten. Ze gartu hona izen, beak hirugarren atakean mamazin zeuruen zildaneu. Ezkeu laberintoan ez dakit nondik. Bortik eskara daude, eta itzuli naiteke, beraz, behitu egingo zer da. Vale. Banekin horrelako zerbait egon zen. Sta pensatura. Venga ya.
DLC hau ez da bat ere erraza. Zergatik daude kofre guztiak irekita. Bale, Drakon armaura. Oin, ikusi duen tipoan armaura. Beiratzen ez zerbait parte eskutukon bat dago. Ez. Buah, pisu asko bainoz. Niko laro gira iritsuko nintzake. Ez. Oin, armaura nahiko ona, Bere pisurako nahiko ona. Armaurare errefortzatu beharko du. Hori biratu beharko zein komedian magoantzat. Ze armaura komedian magoantzat zeitea. Ba, mejoratzea. Hortaz, bestaldea pasako ea. Hor bera juten nahi zen. Vale. Hori da, kantua daukana. Denbora ustean, kantatu eta kantatu eta kantatu. Enoa hortik. Bai. Bai, gero horra salto egin dezaket. Ez dakitena ze egon lehizken. Aurkarin bat seguru. Una polla esaten dara. Bat ez nahiko eta bi. Baina batea. Bale, boss final ez dago orain. Ez, bakituen zen dago. Hango horatu naiz. Bien, NPCa. Bueno. GL Jafan esaten dena. Boss bat dauta. Bi boss dauzka zea honek. Eta bat da... Bale, beak ematen du tankeatu ingo bela fizikoa data. Puñoak indi joa. Hortaz, magoana... Lehenengo botako izkiot bi hauek. Alare, uste eta mengo etxai hau zegala. Iuntasunekoa, beraz, magiakin zeuruenek asko ez diogu kenduko. Joder.
Ez diote zerrek entzen. Zer? Magiekin. Zer? Kakazara brakamarte auki behar du. Vale, magia nahiko eraginkorra da. Hilda no. Joder. Eta honi hogera a tomar por culo, no. Hogera hon bat gertuago behar du. Beti da, bozan gertu, hogera hon bat. Hain urruti ezin dugu. Zaitu ez ezkar jute baino. Zait irutza, Hogera ez bat aukitzen hogera hori, sufritu behar dut. Vale, gora bialtzen dugu. Ez dut hartuko zea bihurtzekoa, ze ja badakit non dagon NPC-a, beraz. Pare harta iritsitakoan orduan hartuko dut. Eta nengo duna da oso erresa. Enfrentazio guztiak ebitatu. Hau alare ezin detela ebitatu ustet. Hombre bai, salto egiten bat bai. Pentsatzet ez ditela segituko. Ba bai. Jarraitzen diate. Bale, bakit noa gaino jun behar nahi zen, ez jarraitzeko hauak. Hemen bera eta hemen betik salto egin. Bale. Arra behiratukot. Hemen dihun da oberan babal da. Bale, errez iritsi ala izke. Bakarrik horrek emar dala. Ai, Dios, saltoa ez dit egin. Botoi eman diot baina ez dit salto hartu. Errodatu indit. Ez dakit. Mandoak oso zerraro induta. Zerroatzeko da, korrika egiteko bi aldiz eman da. Eta salto egiteko enberretzu korrika jun eta beste botoi bat eman. Hortaz, salto korrikan ikula nire ustez botoiak tik-tik indit aurrera eta horretik, errodatu. Zer askotan, Xbox komandoak ze botoi batzutan milisegundu baten detektatzea latzen dit, hortaz, zea bezala hartzen du, bi pulsazio bezala. Magia eskasa dauzkat. Potenten agertu behar nituen. Bosan kontra egiteko. Potenten agertu behar nituen.
Hemendik horra ezin dut ez, akatu egiten naiz. Bale, jarraitzen hasikoa. Hemendik zauden eskaerak, ez? Ez, hemendik. Baina, bueno, atzetik pasatzen dena. Ez ditut hartuko harimak hor daudenatik. Zenbatean dio egoteuten. Hemen tartean edo ez dago. Eta azkarregin ze goiti da atostela entzun egiten da, saltoka, nola atosten. Hemen. Badu entze dator. Arbion artea akatzen deun azkar. Ez ema bizitza, 2000 dauzka bizitza. Eta ni hauzkat, 1000 talare. Bueno, baina eraztun bat aldatukoet. Honek ez dit balio asko, bozan aurka. Eta zargot bizitza gaitzen ditena. Ze bizitza gaitzen dizki 200 inguru. Eta ez da bat ere gizki. 1000 talare hundi 200 asko dira, botako izkio zerbait kentzen diote, baina ia ezarez. Bale. Eta bizitzaik etzaionez. Bale, kendu dio. Zaten haitzen, ez zila kontatuko. Kontuz. Bale, gaina TP egiten du. Perfecto. Kontuz aukien. Oan eskeletoak atako ya. Acá. Askar. Vale. Leno gutxi naukan, eta gaina espektro akatu. Eta gehiago ahi da ateatzen. Errodatzeko maten nion eta eskeleto honegetzen usten. Justu errodatzeko momentuan berriz joiten zi. Pua.
Nola sufritu erten. Brakamartea jarriko ze min fizikoak egiten dio honei asko. Eta min fizikoa brakamarteakin gehiago daukat. Hortaz, jarrikoet. Hau. Arkoak endukoet, ez dut ezertako eta ber. Eta... Hemen jarriko bastoia. Eta ber eskudun badagon magia babesten duna. Hau baino gehiago. 75. Egurrezkoak izaten dira ustet honak. Mira, 85. Hau 85. Hau 80, baina ezin dut eman. 85, eta eman dezaket. Eskudu magiko. Bauxa. Ze txikia. Vale. Pixua zen bat? 52 bakarrik. Vale. Eta boz hau zaila da, eta hau bi daude. Hau eta beste bat, eta bestea dragoia jara. Dragoia igual magoa izatean ez zaitain zaila egiten. Urrutitik disparatu ezaketarako. Hain zaila esan nahi, fiziko bat baino zaila. Hau fizikoentzat hobeagoa da magoantzat baino, eta dragoia nire ustez magoantzat hobeagoa da fizikoak baino. Ze fizikoa melera jun behar dute, eta melen kriston hostiakoak ematen zitula akordatzen naiz, dragoiak. Aldiz magoakin ez dakit. Igual asko kentze dio, eta dana. Non si gusta. Vale, hortaz. Erabilingot. Erori indala ustet. Ez da erori. Eta erori bada bizi dago. Hemen datorratzetik. Ez da borrokatu ere zegoengo, venga. Bai, egin behar da. Baina, guazen. Hortaz itxoen. Beti pixkat gehiago kentzen duta. Magiak ez ditut aldatu berriz. Lehenagotik hasi bergea jotzen, biok. Eskudo gabe jo dezaket. Ze total. Joder. Vale, kontuz. Ematen dudala boss bat azkarrakatu behar. Ze irutzen zaizen bat eta gehiago itxoin.
Orduan da zailagoa. Jode. Lakodek erasoa izan pertsonaia. Niztak. Moitzeko eman da. Baina bueno, ikusi dugu espata honekin bat eskeletoi pila kentzen digula. Baina ez fallo berdina egingo, 3. aldiz. A ber, zeinek ez diate. Hau kendu, eta espalda potentean jarri. Raio almak ez dit balio. Semelera hundare asko ez dititen. Hortaz, ze eramala izket. Pentsatzen nahi naiz. Hoeta maikagokin nahikoa eta. Hortaz, kendu ingo ditut. Eta hau jarriko, konzentraren maz. Oso potentea da. Etxoen, rayo de alma, ez dut behar. Ze ez dit denboraik ematen zaiteko. Hortaz, honen partez zemala izket. Nice. Hauxe. Ez dio magiak asko egiten, baina ez daukat beste izarra. Aldetena bota eta bezain laster aldan fuertena jogotzen jardun berria. Eta nik eskeletoa lehenbailena akatu beretut. Eskeletoan txarra da, bi itortzez ezkitzula, az ezkitzu jotzen, eta ez dago du. Errodatzeko denboraik ez dituzu maten. Ze baten atakakin, atza botatzen zaitu, besteanakin berrizatzea, ez daukazu denboraik zaiteko. Arranoena irutzen zait, ez jotea inbokatzeko inor. Ezena pertsonak. Jak hartukoet. Hau gain naiz gaztatzen. Zean jo. Eta hartukoet bestea zea, indarra hunditzekoa. Ze indarrak baliokoit. Indarrak honei afektatu egiten diota, asko. Boss honei. Hau da, debile da indarra eta destreza eta fizikora da debila. Beraz, indarra aumentatzeko pozio hartzen badet, ondo torrego zen. Bale, arkatu inda. Tipoa. Hortaz. Arre, torre. Ona. Botako ditut. Indarrana ez dut hartu. Askar.
Atzera. Joder. Ah, vale, berak eraso fizikoa bauzka. Vale. Atzera. Pozio bat. Ah, eta bain eskeletoa handia. Ah, eskeletoare ez. Hau zer da, Hau boss bada, ez? Belztat da. Ez banau gaizki. Hilda nao. Eli hilko dute. Batez, bi boss sakatu behar ditut. Hau, ze. Ze hartu zuten boss hau, pentsatzen. Fokatzea laga. Hilda nao. Eskeletoak ez hori, oin gaina boss bat ateatzen. Usted, zona hau laga ingoetela momentuz. Ez da hiltzen berdan. O puntu debilen badauka, o zerbait. Baina ez da posible hain zaila izatea. Eta boss batek beste boss bat inbokatzea. Leheno eskeletoa zian, oin beste boss bada. Ba, bale. Urrengoan Bendrik bera aterako dit. Jolasa crasheatu araziko ditut, nik zer da. Ai. A ber, behiratuko da berzein dezakegu. Abartu dut. 20.000. Hortaz, noa jula izkeu. Baki, ze boss opzional egin dezakeu. Misioa bukatzeko. Hemengo bossa egin dezakeu. Hemen ez dakitena baltzegon NPC-ik launtzeko. Koño, hemen 7.000 harima euskatela. Txoin. Join ze. Hemen 7.000 galtzean nire joa baina. Nivel igotzea ze izangoa. Vale. Baina 10.000 euskat. Zero zintzalde. Ni hori zizin nahizigo. Ba, hauek erosiko ditu pila bat eta fora. Laro eta meretzi dauzkat. Beatu. Nondik azkarra. Amatik, bai.
Bai, ze bestetik nahiko arriskutsua da. Txon. Deneko eskudo jarri. Azkarri erre bat dut. Latigo. Azken finean hori espada latigo bezala funtzionatzen du. Baita. Bale, bizitza gehiago ematen digun eraztuna. Etorri. Bi golpe zagatzea ditut. Zeunez, oain amengo bossa opzionala nahiko erraza izango zait. Biziri mantentzen naizen bitartean. Zeiteatik. Daukaten nivel oso altoa alako. Hemen dator bat. Hemen dator beste. Uepa. O armadura o katana bat soltai. Vale, tontoan egitea ja. Ze gertu gana naiz, hitzetik oro. Coño. Ez, monteletea. Bestea datorra. Bat izpi. Vale, bat, baina ere. Perfecto. Ez da egitera heroidan labata. O ez. Txarrenan hauetako bi daudela. Bat ezkerran eta beste eskuinean. Kakazarra. Kakazarra. Ai, ama.
Vale, eskuinean jarri berdet. Zea? Bastoia. Zer di hau, What? Zera, bian kontraiteko, o laguntzeko, ze? Ostra, hori naukan, enagin existitzanik, Pentsatu bat inbaditzen hori zara. Pentsat, irutu zei zer bat dropeatu dula. Ez. Menatar. Etortzen naiz. Jarraitzeko behaiek. Hemen asko pilatuko aritzazke. Botatzen dut eta listo. Zein nien horrez? Kontuz gezkien dut hor, ojetak hartu erizaten dira. Gainera handik etortzen maia, aurkariak. Ojetu hartu erdia, ara, egiga. Eta bat emaz zartzen bada ikusten zu. Eta denbora pixaten bat izu erreakzionatzeko. Alakoa biedan zatorren ze pareta jodu. Vale, ona toki zabalagoa. Katana hauen kolekzio bat inberdet. Joder. Nere oinazia. Etzian nereak. Beste atenazia. Kontuz.
Jatuan markoak inkatiatu naiz, me cago en la puta. Magia botatzea joan. Preparatuta neon guztia batea onda. Baina ataskatuta gana naiz eta... Joder. Beste behin behar. Zona hau naiz eta nivel kristonak inibili. Beti ingo zaitzaia. Berdin da, magoakin, gerlariakin, zerrekin etorri. Beti ingo zaitzaia. Etorri. Enatxok eta denbora galtzeko. Koño, zeiten du ze hartuta. Bizkuta hartuta. Nik ez bai botoia ino. Eta ne batzutan ez dut ulertzen. Oain bai, baina? Tokia bordea farmeatzeko nahiko ona da, Ja, 3.500 da mazkigu. Hemen pixkat hiltzen zea, harima pila bat iten dituzu, eta gero dauzkatzu duzea. Nola da? Gema de vida pila bat erosteko aukera. Dator ez dator, bale, bi datozte. Ies egin behar dut. Jo! Oso, eski zen korrikare oso azkarraia. Zona hau, baina... Bera, jolasa pasa eta bi aldize, zona honetan nivel honekin bueltako nintzake. Bo, zanet, aurkarian nivel honetakoakin, sufritu ingo nuke, zeuru. Peinatzea bizkarra rapatukan oso errezaia. Osea, atake batez akatu egiten ditut. Poliki jongo beha.
bat gutxi da. Katapulta erabiliko berriz. Bator. Bale, norbait eroi da. Lehenbailen akatu. Bigarrena. Bigarren bat. Iristeko posibilitatea da. Erazotu ja. Hori nuen hartu? Uste nuen bat? Hori hartutan hauka. Bale, hiru datoz. Apeskat urrutitik akatzituten. Tea, burua. Vale. Eta zuen ezkerrako bakatu behar dut. Horrekin kontu zeri behar naiz. Beste gezi bat etorrikoa bizkarretik. Puah, vale, boss erakutsi honez iritsi da. Eta pentsatzen NPC-a ez dala izango. Keiner, ez da NPC.
Neu agatu behar dut, Vale. Hortaz... Bakazu magiakin honena, Ze urruti... Bere gartura... Behana garturatzea. Txarrena bozak evoluzionatu iten dira. Ez dio zer eken du. Bale, oinazten da. Txarrena. Ez dagoa zentzuri bozanen. Bueno, zuzero gautzen gau zen. Gaur nago fin, bozak akatzeko orduan. Eta bueno, utzin gotegu. Hala ere jakin nahiko nuke zer da nau. Hemen hartzen da. Aber hartzen da... Baietako bat. Baudati baten aurka borrokaitea nahi bat. PvP-an. Baina hemen agertzen zian beste marka horiek ez da zertago zian. Horra agertzen da bat emat. Zizena zen ez gogoratzen da behiratzeko. Ostra, ara nola juten dutea. Korrika zaio ederrain berzu, Saltoka, saltoka, saltoka. Vale, ja honekin gaurko zutzi tendetze dana esan da dago. Bueno, espero zuen gustoko izan dela. Ezkerrik asko horretatik. Eta, bueno, ikusiko gea... Ikusiko gea... Urrungo zuzenekoan, ale ba, aio!